Emakumeen eskubideak aldarrikatzeko edozein momentu egokia da, baina egutegian hori egiteko egun nagusi bat dago eta oroigarriren funtzioa betetzen du. Gaur mugimendu feministatik Lur Albizu eta Marta Molinero ditugu gurekin egun horretarako prestatu dena kontatzeko. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Zer moduz zaudete? Ongi. Bueno, zer egingo da martxoaren 8an? Martxoaren 8an aurten greba feminista egingo da. Urtero manifestaldiak daude eta borroka eguna da, egutegian seinalatutako eguna. Baina aurten aurreko urteetan datorren influentzia horrekin batuko gara eta greba feminista deitu dugu Euskal Herrian. Eta hori, egun potentea planteatzen ari gara hemen Iruñean. Eta zeintzuk dira grebaren helburuak? Grebak helburu asko ditu, baina ez dakit, igual guk azpimarratzeko pare bat kontu, ez? Batetik nahi du ikusarazi emakumeok nola mugitzen dugun mundua, horrela hitz potoloekin esateagatik, baina nola mugitzen dugun eta nola dugun kapazitatea guztiok gelditzen bagara guzti hori ere gelditzeko, ez? Ikusarazteko zer egiten dugun eta nola dagoen hori ere ikusezin eginda. Eta orduan aurtengo leloa horren ingurukoa da? Bai, emakumeok planto, nosotras paramos da aurtengo leloa, eta pixkat barne biltzen du hori gu gelditzen garenean zer gertatuko den. Eta zer gertatzen da? Oraindik ez dakigu. Martxoaren 8an ikusiko da. Nik uste guk ez dakigula oraindik zer gertatzen den eta nola gelditu behar garen, ez? Badakigu bai greba lan arloan egiten badugu ez garela lanera joango, baina ez dakigu etxean platerak ez biltzen, janari ez egiten, ogiaren bila ez joatea, gure haurrak zaintzea, edo egunerokotasunean egiten ditugun lanak egiten ez baditugu ez dakigu zer gertatzen den oso ongi. Bai, azkenean, ezberdintasun generoen artean ematen den ezberdintasuna arlo ezberdin askoretan ikusten delako, ez? Bai, eta uste dut greba honek justu azpimarratuko dituela arlo horiek guztiak, ez? Pixka bat bere zabaltasunean, erakutsiko du, ez? Emakumeon papera zein den munduan, edo zer esleitu zaigun, eta ze zapalkuntzari egin behar diogun aurre, eta beraz nola geldituko den mundua gu gelditzen bagara. Eta nun ikus daiteke adibidez hori etxean, lanean, eta ze ondorioak dakar horrek? Guk ez badugu lan hori egiten, ea nork egingo duen, ez? Bai etxean, familia batean, amak ez badu aurrak zaintzen, ea nork zaintzen dituen, bazkaria ez badu egiten, ea bazkaltzen duten o ez duten bazkaltzen, eta gauza txiki komilen artean esateagatik, gauza guzti horiek ea egiten ez badira, ea zer gertatzen den. Orduan ez da greba bakarrik lanarekiko baizik eta hori arlo guztietan. Ez da greba klasiko bat, ez da orain arte greba ulertu dugun moduan eginen, eta da berezia, batez ere, sujetuagatik, baina baita ere ez duelako bakarrik lanean jartzen ikusmira edo, konsumoan ere jartzen du, baina ez bakarrik bi arlo horietan, ez? Greba klasiko baten eginen litzateken moduan. Zaintzan ere jarri du arreta, eta hori, ez? Azkenean ikusten dugu oso garrantzitsua dela arlo horietan geldiaraztea, mundua geldiaraztea, eta horrela ere ikustea nora goazen, eta nora joan nahi dugun, eta nora ez. Eta nori zuzendutako greba da? Emakumeak, baina gero ere azkenean ondorioak guztientzat dira, ez? Orduan, deialdia emakumeentzat da, ez? Bai, deialdia emakumeentzat. Eta emakume ororentzat, eta badakigu errealitate ezberdinak daudela, emakume ezberdinak daudela, eta guztion aukera, greba egiteko aukera eta planto egiteko aukera ez dela izango berdina. Orduan badaude bide ezberdinak ez batzeko egun horretako grebara. Bai, egun osoko planto egitea, ezin badute besoko batzuk fabrikatzea eta besoko horrekin lanera joatea edo eguna besokoarekin ematea.
gero amantalak ipintzea, egun honetako simboloa da, edo izango da amantala. Orduan, emakumeak edo, edonork eskegitzea bere lehioan edo nahi duen lekuan amantala bat. Eta baita ere, egongo dira ordu batzuk, greba orduak edo planta orduak edo ezakit nola deitu, izango direla goizeko 11:00-etatik 3:00 arte eta arratsaldeko 6:00-etatik 10:00 arte. Orduan, bai tarte horiek ematen dira bideialdi potenteetara joateko aukera emateko emakume guztiei. Eta deialdi nazionala da. Bai. Hemen Nafarroan adibidez, nola gauzatuko da, helburu amankomun bat dago, baina gero hor autonomia dago, eskualdeka edo. Eguna bera diozu. Bai. Bale, deialdi nazionalak dira, hau da, seguro, 4 hiriburuetan eta aldik eta eskualde gehienetan egonen dira, bi ordu garrantzitsu egunean zehar, ez? Bat eguerdiko 12:00 eta 2 arratsaldeko 8:00. Eta bi deialdi horiek izango dira pixka zentralak eta horretarako lan uzteak ere paroak deitu dira ordu horietan emakumeak joan ahal izateko mobilizazio horietara. Eta hor nahi dugu batez ere, erdigunean jarri ordu horiek egun horretan. Eskualdeetako ordu garrantzitsu bezala, horrek ez du esan nahi, hemen adibidez Iruñerrian, 12:00 aurretik eta goiz osoan zehar, auzo eta herrietan eginen dira ekintza desberdinak. Oso importantea iruditzen zitzaigun deszentralizazio hori ere egotea. Eta guztiek egitea gure tokietan eta dagokigun tokietan grebarako planteamenduak eta ekintzak eta hori beste emakumeekin egotea. Baina azkenean berdina lortzeko, hori ikusaraztea eta salatzea. Bai. Eta, abenduan eta urtarrilean ere asanblada irekiak egin zenituzten, ez? Bai. Nola antolatzen da guzti hau? Hemen, urtarrilean... Abenduan, lehenengoa. Bai, abenduan. Lehenengo gintzen asanblada nazional bat emakumeen mundu martxak deitua Gasteizen, abenduaren batean, eta hortik pare bat astea edo deitu genuen hemen Iruñerrian lehenengoa. Eta hortik aurrera joan gara 2 astean behin edo asanbladak egiten, eta lantaldeak, eta bla. Bai, asanblada orokorretik, esan beharra dago emakume ugari bildu ginela eta zorrakastatsuak izan direla, 61 bat emakume edo bildu garela Nafarroako eskualde ezberdinetatik, ez bakarrik Iruñerriatik, eta hortik lantaldetxoak ateratzen joan dira, bai hildoka edo grebaren hildo ezberdinak jorratzeko, eta bizkat horrela funtzionatu gara orain arte. Hurrengo astean bai 21 dugula hurrengo asanblada irekia, arratsaldeko 6:00, zabaldi. Eta hori, bizkat horrela antolatu gara. Komunikazioa egon da baita ere, herri eta eskualde ezberdinekin, beti hori, deszentralizatzen dira gauzak, baina komunikazioa egon da beti, eta bizkat horrela. Eta hor greba nola antolatuko den, horren inguruan, aritu zarete, ez? 4 ardatz izango ditu, ez? Bai, grebak klasikoa ez denez, eta, 4 ardatz zehaztu ziren hasieratik, eta bida, enplegu greba, ikasle greba, kontsumo greba eta zaintza greba. Orduan, 4 ardatz horien barruan antolatzen hasi gara ere bai, hau da, asanbladetan erabakitzen dugu, ez gauza orokorren inguruan gehiago, ze erabaki hartu behar diren, martxoak 8, aurretik ez eginen dugun, eta bat ez ekintzen inguruan eta gero 4 ardatz horiek ere badaude talde desberdinak ardatz horiek lantzen, eta egun horretan ere ikusarazteko guztia, ez? Zer den greba bat bere orokortasunean. Eta, alde batetik daude ikasleen greba, ez? Edo zeintzuk dira 4 horiek? Badago ikasle greba, zaintza greba, kontsumo greba eta lan greba. Orduan, bakoitzak badu bere parte hartzea, ez, egun horretan. Bai, ikasleak antolatzen ari direla pizkatxo bat ikastetxeetan, haien artean, ez? Eta gero besteak ez dago finkatuta, igual ez dago hain harremanduta ikaslekin gerta daiteken bezala, baina izatea hori zaintza arloan,
zaintza lan guztiak uztea, kontsumorako greba deitu da, bai ez produzitzea baina baita ere ez kontsumitzea, eta hori ez, batez ere enpresa eta multinazional handietan ez kontsumitzeko deia zabaltzen dugu, eta gero lan paroak egitea. Eta gero hori astek antolatu da, ez? Bai, bueno. Gutxi gora, bai. Asamblea batean dago ginen hitz egiten, ez? Nola, karo, lau ardatzuek ikusarazteko behar da denbora eta horretarako banatu ginen astetan, baina egia esan ari gara pixka bat dena egiten batera, ez? Bueno, bai, bideo desberdinak eta direla, kartelak ere lotuta gai espezifikoei, baina, bueno, egia esan gero aste horiek joan dira mugitzen eta bueno, guztia landuko da, baina agian beste erritmo batzuetan, ez? Bai, adibidez, ikasleena aste batean jarri genuen, baina beraiek eginen dutena da institutuetan batez ere martxoaren 8ko aste horretan aste morea eta egun horietan ekintzak eta gai desberdinak eta, bueno, pixka bat jendea mugitzeko zen, ez? Baina, bueno, nahiko irekia. Orduan, martxoaren 8 arte ere ekintzak egingo dira. Bai, prestakuntza edo berotze lan hori ere egingo da, ze azkenean bai egun konkretu bat dela, baina egunero landu beharreko gauza da. Orduan, ez dugu bakarrik egun horretan zentralizatu nahi, baizik eta berotze lanak eta ekintza ezberdinak planteatu dira bai herrietan, bai Iruñan bertan, ikastetxetan hori aurreko astean landuko dute eta bai. Bloga bat sortu duzu ere, ez? Bai. Eta azkenean bai, hori eremu digitala ere garrantzitsua delako. Bai. Nik uste dut ari garela saiatzen konbinatzen pixka bat eremu desberdinak, ez? Izan daitekena eremu digitala, blogarena, sare sozialena, eta gero badago beste importante bat, justo martxoaren 8 aurretik egingo diren ekintzetan, nire ustez garrantzien diena duena dela kalean egotea eta kalean informazioa banatzea, kaleko emakumeekin egotea, honen berri ez daukaten emakumeekin egotea, ez? Igual, mugimendu feministan aktiboz dauden emakume horiekin guztiekin hitz egin behar dugulako, eta oso greba berezia delako, eta hori ere zabaltzeko deia egiteko. Eta, bueno, pixka bat, asteburu honetan eginen dugu hori, esku horrien banaketa, eta, bueno, aste hauetan batez ere igual, bueno, Iruñan asteburuetan egonen dira gauza. Baina auzoetan eta herrietan ere bai, oso... Bai, kalea jorratzea eta jendearen gana gerturatzea, ze azkenean hori, sareetan bai zabaldu dezakezula deialdiak eta guzti hori, baina azkenean gertuagoa da ez jendearen gana informazioa ematea eta... Eta orduan adibidez hori Iruñean zer egingo da? Aurretik? Bai. Bai, asteburutan eginen dira gauzak batez ere, informazio banaketa batez ere asteburuetan, gero egun baterako, martxoaren 3erako, ari gara prestatzen igual egun osoko egitarau bat, baina, oraindik itxi gabe dago orduan. Baina, bai egonen direla hor asteburuak, eta gero astean zehar, ekintza desberdinak, lantalde desberdinak deituta, eta horrela, ez? Pixka bat, joanen gara ikusten aste hauetan gehiago, oraindik ez dago... Bai, ez dago zehaztuta, baina... Dena den, martxoaren 8ko egitaragoa bai daukazuela, eta zein izango da? Martxoaren 8a, banatuko da pixkat 3 deialdi ezberdinetan, izango dira, deialdi zentralak izango dira gaueko 12etan, izango dela gehien bat gauean ari diren emakumei ikusarazteko eta babesa eskaintzeko, izango dela hori gaueko 12etan, zerbait egingo da. Eta gero eguerdiko 12etan ere ekintza edo kontzentrazio deialdia zabalduko da. Eta arratsaldeko 8etan urtero egiten den manifestazioa. Bai aurten elkartuko garela eguerdian bazkaltzeko emakume guztiak. Eta horiek izango ziren deialdi orokorrak. Baita goizean garrantzia eman diegu auzo eta herriei haien herrietan eta lantzeko eguna, eta gero eguerdian ja elkartzea guztiak bazkaltzeko, eta bizkat hori izango da orokorrean. Eta lehen epatutakoa ere azkenean eguneroko lana dela hau, ez? Edo borroka. Eta urtean zehar zer egiten du mugimendu feministak?
Vale. Mugimendu feministak zer egiten du urtean zehar. Bueno, askotan ez ikusarazten da justo mugimendu baten borroka edo deialdiak edo egun seinalatuetan, ez? Eta justo feminismoak badu bat baino gehiago orduan ematen dute aukera horretarako, baina batez ere nire ustez feminismoa da tantaka lanean ari den zerbait, igual, ez? Justo ikusten ez dena batzuetan eta beste batzuetan ikusgarriagoa dena, eta batez ere antolatua dagoena auzo eta herri askotan. Askotan daude talde feministak, eta ikastetxe askotan daude talde feministak, unibertsitatean daude talde feministak. Orduan, ez, sindikatuetan ere ari dira feministak edo eta gehiago antolatzen, pikete feministak, badago antolaketa handia horren inguruan, eta zer egiten dena, ez dakit. Gauza pila bat, gai askoren inguruan, eta horrek ere erakusten duen ustez, mugimendu feministak duen gaitasuna irudimenerako eta gauza berriak egiteko, ez? Greba feminista bat den moduan, asmatu behar duzulako eta berrasmatu behar duzulako zer den eta zer ez. Orduan, hori, denetarik. Ekintzetan parte hartzeko nola izan dezakegu guztiaren berri? Bai blogaren bidez, baita Facebookean gaude, M8 Nafarroa, eta Twitterren ere, Nafarroako M8. Eta gero, gurekin harremanetan jartzeko edo, irunerriko feministak@gmail.com, eta horrela, gutxi gora bera. Eta blogaren izena zein da? grebafeminista.wordpress.com. Bale, eta hori aurkitu dezakegu informazio guztia. Manifestuak, materiala, nola batu grebara, gizona bazara ere nola parte hartu edo, egun honetan, eta zer egin dezakezun, eta eskatu. Mila esker bioi, Zuri. eta horrela jarraitzea borrokan eta ea lortzen dugun. Mila esker. Hurrengora arte.